Pertsonak, lanbide heziketako ikasketetan trebatzea da eskolako misioaren zati garrantzitsu bat. Eta 23 ikasturtean, 251 neska-mutil aritu ziren gure goi mailako heziketa ziklo eta espezializazio ikastaroko lehendabiziko promozioan. Berrikuntza nagusi bat aipatzekotan, 23an titulazio berri bat prestatzen bukatu genuen. Zibersegurtasun industrialeko espezializazioa. 2024ko irailean eskaintzen hasi gara. Urtebeteko prestakuntza da, dagoeneko goi mailako prestakuntza zikloko titulazioa duten pertsonei zuzenduta dago, eta Eusko Jaurlaritzaren eskutik eskainitako titulazio ofiziala da. Eusko Jaurlaritzako lanbide heziketako sailburuordetzarekin lankidetzan, mekatronika industrialeko eskaintza partziala eskaini genuen berriro ere. 30 langilek eman zuten izena. Formatu honetan eskainiko den azken urtea izanik, lanean ari gara lanbide heziketako lege berrian oinarritutako programa berri batean. Amazon enpresarekin sinatutako lankidetza hitzarmenari esker, mekatronika industrialeko zikloa eskaintza modularrera egokitzen ari gara. Enpresako langileak prestatzen ari gara. Lehenengo edizioan, 22 ikasle matrikulatu ziren, eta 24-25ean beste 55 izango dira. Dual ereduari dagokionean, 23-24an, goi mailako zikloa gurekin ikasten aritu ziren ikasleen artean, 81ek hartu zuten parte dual aurreratua formatuan. Hau da, bigarren mailako ikasleen 180. Espezializazioan berriz, ikasleen 100. Lehenengo mailako dual orokorraren kasuan, parte hartzea 187koa izan zen. Guztira, 31 enpresak hartu zituzten gure ikasleak dual aurreratuan. Berrikuntza teknologikoa dela eta, aurreko urteetan martxan genituen proiektuetan lanean jarraitu genuen. Bai, ministeritzako proiektuetan, baita teknika eta sailburuordetzarekin genituen proiektuetan ere. Lanbide heziketako sailburuordetza eta teknikarekin batera, hainbat urte daramatzagu fabrika digitala eta konektatua nodoa lideratzen. Ondorioz, esparru honetan ere lanean jarraitzen dugu enpresekin gertuko hartu emana mantenduaz. Etasi metodologiari dagokionean, erronketan oinarritutako eredua aplikatzen jarraitu dugu. Azpimarratzekoa da, Koprezi eta Ulma enpresak ikasleen erronketan hartzen ari diren inplikazioa. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta lanbidek bultzatutako hainbat programetan ere parte hartu genuen. Baita ETEL elkarteak antolatutakoetan ere, haien partaide gara eta. Gure ikasle horien enpleagarritasunari dagokionean, lan-poltsako izen emate bajuak eta ETELek eskaintzen dituen txostenen arira, emaitza onak lortzen jarraitzen dugu. Gure enpresa laguntzaileen beharrei erantzuteko eta merkatuko profesionalen espezializazioarekin konpromisua daukagu. Horregatik, haien interesei erantzungo dieten programa berriak diseinatzen eta eskaintzen jarraituko dugu.